Kaixo, gu Noelia Andoio eta Laura Gomez gara. Zientzialari izan nahi dut txokoaren taldeko kideak. Honakoan, emakumeen lana eta nesken parte hartzea zientzian erakutsi eta sustatzeko asmoa dugularik. Oraingo honetan, zientzia astearen gaia EHU Agenda 2030 eta Europar Batasuneko akordio berdea da. Beraz, bideo honetan eta gure txokoan, EHU Agenda eta akordio berdean lankidetzan aritu diren emakumezko pertsonaiak omendu nahi ditugu. 2015ean, Nazio Batuek garapen iraunkorrerako 2030 agenda ezarri zuten. Garapen iraunkorretarako 17 helburu biltzen dituena. Ziur aski ezagunak egingo zaizkizue. EHU Agenda 2030 garapen iraunkorraren alde unibertsitatearen lana planetako erronka handiekin lerrokatu nahi duen Euskal Herriko Unibertsitateak garatutako plana da. Horregatik, unibertsitatean egunero irakasten, ikertzen, ikasten eta lan egiten duten pertsonek arazo horiei irtenbideak aurkitzen saiatzen dira beren klaseetan, laborategietan, praktikalekuetan eta zuzendaritza postuetan. Are gehiago, diseinua eta lanaren alde lan egiten dute tituluak eta ikerketak egiteko kultura, giza eskubideak, gizonen eta emakumeen arteko berdintasun politikak, garapenerako lankidetza, ingurumen kudeaketa edo irabazi asmorik gabeko erakundeekin batera egindako lana bultzatzeko. Hori dela eta, 4 kampus diseinatu dira, IKD, I3 izendatuak. Irakaskuntza, ikerketa eta iraunkortasunei erreferentzia eginez. Bakoitzak garapen iraunkorrerako helburu desberdinak jorratzen ditu. Eta zer da Europako itun berdea? Dakizuen bezala, klima aldaketa eta ingurumenaren degradazioa mehatxuak dira geure planetaren bizitzarentzat eta Euskadik edo Europak ez ezik, gainerako herrialdeek ere aurre egin behar diote. Erronka horiek gainditzeko Europako Kontseiluak Europako itun berdea sortu du. Arekin batera, Europar Batasuneko kide diren herrialdeek eta ingurukoek beren ekonomia modernizatzen saiatuko gara, baliabide naturalen erabileran eraginkorragoa eta gainerako munduarekin lehiakorragoa izan dadin. Baina, baita funtsezkoak diren 3 puntu bermatuko direla ziurtatzen ere. 2050 urterako berotegi efektuko gas isuriak ekoizteari ustea. Hazkunde ekonomikoa baliabide naturalen erabilerarekin zuzenki lotuta ez egotea. Garapen honetan atzean geratzen den pertsonarik edo lekurik ez egotea. Plan honen bidez eta Europako klimaren legearekin Europa Batasunak kliman eragin neutroa izan nahi du 2050ean. Helburu hori lortzeko beharrezkoa izango da gure gizarteko sektore guztietan jardutea. Honetarako, ingurumena errespetatzen duten teknologietan inbertitu. Industriari laguntzea modu arrazionalean berritu dezan, berritzailea izan dadin eta ekonomia berdearen munduko lider bihurtu dadin. Europako industriak birziklatutako materialen 12% baino ez du erabiltzen. Portzentaje hau areagotu behar dugu. Garraio sistema publiko eta pribatu garbiagoak, merkeagoak eta osasuntsuagoak ezartzea. Gaur egun, garraioak gure isurien 25% da. Energiaren sektoreak karbono gehiago isurtzea eragotzi. Energiaren ekoizpenak eta erabilerak Europar Batasuneko berotegi efektuko gazen isurketen 75% baino gehiago hartzen du. Eraikinak energetikoki eraginkorragoak izatea ziurtatu. Gaur egun, gure kontsumoaren 40% etxe eta bulegoen ezaugarriekin dagokie. Azken finean, Europako itun berdearekin geu hurrengoak izango ditugu. Aire garbiagoa, janari osasuntsuagoa eta garraio aukera hobeagoa. Azken batean, gure bizi kalitatea hobetzen da. Emakume askok itun berdea garatzen lagundu dute eta geuk garrantzitsuenetariko batzuk ezagutzera emango dizkizuegu. Hasiko gara Europako Batzordeko lehendakariarekin Ursula Gertrude von der Leyen. Ursula, Belgikan jaioa, mediku eta politikari alemaniarra da. 2019ko abenduan Europako Parlamentuak hautatu zuen eta Europar Batasuneko kide diren herrialdeetako buruzagi nazionalek izendatu zuten.
Batzordearen antolaketa erabakitzen du eta berarekin lan egiten duten komisarioen zorroak esleitzen ditu. Berrikuntza, ikerketa, kultura, hezkuntza eta gazteen komisaria. Marilla Ivanova Gabriel. Marilla bulgariar politikaria da. Bulgariako eta Frantziako filologian lizentziatua dago. Bere eginkizuna honakoa da. Europako unibertsitateen artean sareen sorrera sustatzea eta nazioarteko lankidetza indartzea hezkuntzan, ikerketan, berrikuntzan eta kulturan. Hezkuntza digitaleko ekintza plana eguneratzea. Inklusiorako eta ongizaterako kirola sustatzea. Nola lagun diezaiokegu? Eskola materiala berrerabiltzen, Teknologia digitalak ondo erabiltzen. kirola praktikatzen, Integrazioaren alde egiten. osasun eta elikagaien segurtasunaren batzordea, Estela Kiriakidez. Estela Zipren jaioa, psikologoa eta politikaria da. Bere eginkizuna honakoa da. Europak bere beharra asetzeko nahikoa sendagai merkatuan duela bermatzea. Eta sendagai horien erabilera eta onura behar bezala ulertzen dugula, batez ere txertoaren inguruan bermatzea. Janaria iraunkorrerako baserritik maila estrategia gidatzea, elikagaien katearen urratz guztiak estaltzen dituena, ekoizpenetik kontsumora arte. Eta animalien ongizaterako legeak betetzen direla bermatuz. Nola lagun dizaiokegu? Medikuak bidaltzen dizkigun sendagaiak ondo erabiliz. Ondo elikatzea eta denetik jaten. Janaria alferri galtzea saihestuz. Bertako ekoizleei lagunduz. Berdintasunaren komisarioa Elena Dali Zabar. Elena, Maltan jaio zen eta soziologia politikoan doktorea da. Bere eginkizuna honakoa da. Europak inklusioaren eta berdintasunaren alde duen konpromisoa indartu bere zentzu guztietan, sexua, arraza edo jatorri etnikoa, erlijioa edo sinesmena, ezintasuna, adina edo sexu orientazioa kontuan hartu gabe. Eta horrela, edozein motatako diskriminazioaren aurka borrokatzea. Nola lagun diezaiokegu? Ez da bereizketarik egin behar larruazalaren koloreagatik, pertsona bakoitzaren generoagatik, erlijioagatik edota pentsatzeko moduagatik. Garraio komisarioa Adina Joana Balean. Adina Errumanian jaio zen eta matematikan lizentziatua da. Bere eginkizuna honakoa da. Mugikortasun jasangarri eta adimenerako estrategia bat garatzea. Ordezko erregaien eta erregai jasangarrien erabilera sustatuz. Zero kutsaduraren helburua lortzen laguntzea. Nola lagun diezaiokegu? Gure ibilgailua egoera ezin hobean mantenduz eta isuriak errebisatuz. Raio publikoa gehiago erabiliz. Edo oinez edo bizikletaz gertuko lekuetara mugituz. Energia batzordea Kadri Simpson. Kadri Estonian jaio zen eta historian lizentziatua da. Bere eginkizuna honako da. Europako energia merkatu integratua, interkonektatua eta ondo funtzionatzen duena garatzea. Energia garbi eta berriztagarriak sustatzea. Nola lagun dizaiokegu? Haizea edo eguzkia bezalako energia iturri alternatiboak erabiltzen. Behar ez dugunean elektrizitaterik ez erabiltzen. Ikusi duzuenez, emakume asko Europako postuetan daude, oso lehiakorrak eta erantzukizun handikoak, gure planeta babesteko eta leku garbi, atsegin eta jasangarri bihurtzeko. Orain, zure esku dago euren misioaren parte aktibo izatea eta etorkizunean horietako bat bihurtzea. Laster arte!